Bermeoko udalak hizkuntza lidergoan, zeharkakotasunean, udalerriko euskararen erabileran eragitean eta euskararen kudeaketa orokorrean txertatzean oinarrituta dagoen 2018-2022 aldirako euskararen erabilera plana onartu zuen 2018ko azken osoko bilkuran. Juan Carlos Agirrek euskara zinegotziak azaldu duen moduan aurreko plangintzan hasitako planteamenduaren jarraipena izango da. Hau da, udaleko eragile guztiek modu aktibo batean lan egitea planaren helburuak lortzeko eta sail eta arlo guztietan euskara kudeaketa orokorraren dinamikan integratzen jarraitzea. Lan hizkuntzaren eta zerbitzu hizkuntzaren diagnostikoa eginda, bikain ziurtagiriaren metodologia eta sektore publikoarena uztartuz. Euskara zinegotziak azaldu duenez, egoeraren azterketa egiteko 37 adierazle hartu dira kontuan, 6 alorretan banatuta eta horretarako udal langile eta ordezkarien parte hartzea izan du. Datu kuantitatiboaz gain, kualitatiboak ere jaso dira. Agirreren esanetan, datuak erakutsi dute hobetzekoak badaude ere euskara egoera honean dagoela Bermeoko udalean. Gaur egungo egoeran oinarrituta erabilera planaren helburu estrategikoak finkatu eta hizkuntza irizpideak ezarri dira UEMarekin elkarlanean. Diagnostikoak udalak hizkuntzaren erabileran dituen indarguneak, aukerak, ahulguneak eta mehatxuak identifikatzeko ere balio izan du. Horrekin batera, udal sail ezberdinen izaera, euren eginkizunak eta bakoitzaren egoera aintzat hartuz finkatuko dira urtez urteko helburuak eta planak, arloekin, eurekin adostuta eta elkarlanean. Kudeaketa planen helburua euskararen erabilera indartu eta aurrera pausoak ematen jarraitzea izango dela nabarmendu du Aitziber Gabika Etxebarriak euskara teknikariak. Indargune eta aukera asko izan da ere bere biziko indarra egingo da ahuleziak eta mehatxuak dauden alorretan. Lankideen arteko ahozko harremanetan, laneko etengabeko prestakuntzan, herritarrekiko komunikazioetan, erakunde publiko elkarte eta eragileekiko harremanetan, zerbitzu enpresa hornitzaile eta kontratazio arloan udalak ezarritako hizkuntza irizpideak betetzeko ahaleginetan, baliabide informatikoen alorrean, udalak eskaintzen dituen zerbitzuetan edo produktuetan euskararen presentzia areagotzeko eta bar. Euskara zinegotziak azpimarratu duenez, planaren helburu nagusia modu orokor batean esan da, euskararen erabilera indartzea eta areagotzea da, zerbitzu eta lan hizkuntza modura euskararen erabilera bermatu eta herritarren hizkuntza eskubideei erantzun ahal izateko.